lokalak. Okerkale irratia. Pensaba que yo me iba a morir, ay, hombre. Yo soy Caserío Charaspicúa y quiero saber quién tiene a razón. Ese es txantxa. Ongi etorri Okerkale irratira, beste behin misterioaren ontzira. Gaurko hontan Gabonen inguruan egongo gaizketan, ez da Jon? Bai, lehengoan komentau genin urte berria eta noiz arte esan epia hori zoriontzeko eta horren horretik Gabona dazkau. Eta bai, oso tema interesgarria dakau, porque hor, puntu asko dazkau ipatzeko. Bai, gai zabal eta sakona, ez da? Zabala eta sakona, ontsi esan dezu, bai. Bai, bueno, azteko nik hor misterio txiki bat bakat. Jo, misterio egin azten gara, hor Bai. tope. Hor, apaingarriak azte ganean jartzen, Gabonetako apaingarriak eta hor, badao limite, fetxa limite, zuaitza eta jartzeko. Porque igual egotea, jendia, emozio nabita, Gabona atozela eta ez dakizeta, igual hor abuztu bukaera o iraia eta jartzen, zuaitza jartzen. Bai, batzuntza eta guztu bukaera ja behandu da, ja, hostia, se nos echa el tiempo al cuello. Eta, oindio, zu barruti pentsatzen gaztia zen, guztu, oindio, traje baino jantzitak eta, kamarote joan berdet zuaitzan bila? Bai, hola izatea eta ez dakite norbaitek argitu alkoholiguke duda hori favorez. Bai, porque hor geho, izatea hor zuaitza bajatzezu, azte montatzen, geho pisa falta, bestia falta, eta egia esan hor denboakin, nahiko justu azkenean, abuztuan ezitere, baina, hor nola izatea, lehenko zuaitza bajatzeko, ondo jarri, eta geho hori zuaitza pixkat dekora bin, berda, ez? Bai, baina hori zuaitza goreta gotean kaja horrek eta ez du usai raro eta ukitzen. Hori historiko, dokumentos historikos izatea, kaja hori hor txoen, berda. Zu kaja hori erostezunean, ez du balio beste kajaten gortzia. Bere kaja original bihar du. Ez dela ustelu ingotea, o ez da egit, baina bintzat, horre usaina, bere usain hori pekuliarra. Bai, propioa. Bai. Eta gero, zuaitz hortan jartzea, bakigu jartzea bolak, apaingarriak, eta gero goian izarra jartzea. Baina hortaz gain, etxe batzutan jartzea, kartako, postalako, eta gero, adibidez nire etxian, ohitura da bizitza guztitikan, txokolatezko muñekuak jartzeko. Bai, georeatik izango bazan, izango zen, ezan zuaitzian txokolati jarri, txokolati zuaitza jarri berko litzake, porque hauri dana txokolatez beteta jartzea, hori bai. Esan du, zuaitza jartzen, oso goiz azte jala batzu, hori augustu aldean, baina hori txokolatia jarri ezkero, o jartzetik, abenduan, imagino, abenduan hasieran hasi, eta abenduan lehenko hastien ja txokolatia gabe da hori, Bai, hori, izatezan, hau jartzea, imaginau, hiru errege maguak, ez da, bakoitzen muñekito bat, eta urtarriak zeia iritsi arte, hortxe onbertzin. Eta, derrepente, aiatzea abenduako gota bita, ostia, Gaspar falta dala. Ze gertatu da hor? Bai, falta bakarri ez, igual, abenduan, 28an, besta hartu behar, eta, koño, hau utzaziok, hori zatea batzu trampa iteye, barruko txokolatia jarren geho papela txukun jarri, eta berriz ez zuaitzea. Hori izta iten, hori horre norbei bine iteio, porque bat jutea horra ilusioekin, txokolate bila. Bai, eta egotezian ebai, eroskin, abenduko egutegiakin edo, panel batzuk bezala, hola. Adviento hori izatea. Ez dakit izena. Kalendario, bai. Gabonetako txokolate una, beti. Bai, eta jan behartzen duen egunean txokolatina bat. Eta aukitzen zuan puzle bat bezala, o ez dakit. Bai. Nik itenuan eroskira gun, horietako bi pizarra erosita. Ordu erdian biajan. Bai, gaur bilarkoa jango iat, hola bixarezia jango, porque ez demora ikuko, baina hola aziezkeo dana aztia jatezu. Orduan, haure txiko prekabido bi eosita bat jan, hola bestia gorde, eunekoa jateko. Hori da. Eta zuaitzaz gain jartzen dira bai, jaiotzak, eta ez dakit, guk aita noelak ere jartzitu, hola muñekuak eta txapelak, eta hori bero askotan, 31 gauian derrepente ikustezu hor, igual, xar bat hor, txapel horrekin, argi gorriekin, da esatu, tipo xele horre hau, seguro, salatik hartu dura txapel hori. Oain esan dezula, jaiotzak eta izatean, eta hor,
klase asko doz, porque guk iteken hor kompetizio bat hor elizan. Ba, Irisako jaiotza lehiak eta jaso eus. Horren pareko, Championsa horren pareko zeone. Hor, Real Madrid, Chelsea eta horietakoa, eta geho, gabonetako jaiotz txapelketa. Bai, baina batzutan igual, pixkat, tramposuak igual, gurasuen laguntza pixka batekin. Pixkat, asko ze pixkat, igual hola, pixka muñekua, hola, 2 zentimetro alde bat eta moitu, beste ikese. Beste dana umiekin dagoa. Hori. 2 urteko umia, 4 urteko umia, demaseko jaiotza. Increíble. Ta ez gokin deu, muñekoak, kortxuakin eta palilloekin, kortxoa este guzaitu bizitzan da zengo, jaiotza. Hori ama landanango guztian, muñekoa perfektuak atatzeko. Hoiek, dia, parekotasun badaka, paia lehiaketakin. Derrepente, 10 urteko umiak, este benakin, filete bat, eta derrepente ekizton paia ona. Paia... Ume hauek baka beskua, hor sukaldaritzan aritzeko. Jo, ikustezu, atzek aldean tomate ez da, dana beteta, erropa dana zikin nina. Bai, hola izatea. Ta gero, Gabonetan ziar, egoteia juerga egun asko. Izate azkenian, dia pare bat asteola, baina, esatezu, 24an, juerga dago. Gero, 25an, igual, ez dakit. Gure kasuan jun izan naiz, igual, Eibarrera pelota ikustea, ez astelenera, eta horre juerga eguna izatea. 31akua, gero, ez dakit, Elgoibarren adibidez dago Gabon Sarferia, urteko azkenengo zapatuan, Debandakagu Zoro feria, urteko lehen zapatua, gero izatea beste batzutan bostian, urtarria bostian ebai juerga gote Bergara eta beste leku batzutan. Azkenian horre juntatzia juerga eguna. Juerga parranda denboraldia dakau. Bai. Egun konkretu batzutan, hor 24an astea, zeuk esan bezala, eta hor izatea pixkat, prozedimentu bat jarraitzea, hola, jorra gustatzen zakuenak, eta nola izatea, lehenengo deskantzua, berda? Porque, karo, kontuen eukitea, 25an, jorra gotarezula, balkoitza pentsatzeu, gaurko gabauntan, loingo jat, lo pixkatin, eta urrengo unian nola indarrezkin nazteko, baina hor arazo txiki bat eukitzen dugu. Bai, hori urtero gertatzea gaina esatezu, gaur deskansa egingo ja egun potentiak hau, eta derrepente, igual goizeko behatzitan, timbria joka eta ze kristo izango da. Ta ez dezu espero? Ta derrepente, otia, zer da? Ez, timbria jota, bai, eta kantatzera gatoz, da. Derrepente igual plantatzen izkizu hor, etxeko atian lago bostume, gaina normalian kriston gaizkia beste dute. Bai. Hor zea bestituzte trakatan, 3 errege eta orakuak, eta esatezu, gu ere umiak izan geha, eta, pare bat euro eman da, jazta, baina, izaten bada, balkoitikan dauzela, igual esintimuak, botata, igual jotzera. Hori hola, hemen, irratian esateko ondo esan da gorka, baina, barrutikan benetan ze pentsatezu. Kantatzea, mikauen, umemoko hau ez, ze hostita etorri jauen goizeko behatzitan. 11etan etorrizkio, hortxetak, euritua. Behatzitan? Bueno, hemen bialduko nintuzken derrepente, ez euro, esentimo, eta izerre gabe. Baina, ala ere, irikitena. Irikitan. Bai, iriki, paripiain, da, hor pixka, eta azarre hori gorde, eta gure umiak izan geha, eta berdina izan dugu, así que... Bai, azkenean noiz egiten du. Bai, zuk imagina hor, plazako kaja laboralekuak, ja, 25. taldia etortzean ian, lehengo biak igual graziosua dia, baina, esatezu, kokotera nabarte, eta diru pixkat eman, karamelo batzu, eta venga, uspa. Hola, mutikote, neskaute bat, sendotxo bat ikusizko, txokolate pixkat eman da, gusta gute, gusta. Bai, eta gero, hor, gure kasuan deban, Gabonetako argiak noiz jartzen dira eta nun jartzen dira, porque uste, kaledanetan ez dira jartzen. Nik uste, urtetik urtea toki saldatitzuela, porque urte baten, kale baten ez bat limatioa jartzen, hor, bezinuak eta, geurian ez da jartzen, urrengo urtean hortxe jarriko jo, eta urreko urtekuak toki saldau. Lekuz moitu. Hori, bai. Hola dano dazkau, kompartido, taka, poliki, baina hor bado misterio bat. Zein? Hor, betianik ezautu duguk plazan, toki publiko komun horietako dano biltzen gan toki bat, eta hor, argi poliz batu genezkan. Udaletxian? Bai, bakizu ze figura, ze honor. Bai, hor, olentzero ere pipakin da. Olentzero, guri gauna zoriontzen, hor txezon polipolitza. Eta noa jonda hori? Hori oin jartzea aldu, nik ez dut ikusi. Hori ustet,
behintzat beha urpeia eta jartze dela. Ez dakit jartze, lehen uste sorionak eta urte berri hono jartze zela, baina ez dakit, azkenen urtetan ez dakit horritzapena, ez dakit, ezin dute konfirma bizer, porque nahiz akordatzen. Bai, ez da, hor misterioa daka, urrengo urtean aurten, ikusten baldin batzue, argazki bat atea, eta bialdu mesedez, hori ondo torreko zeku, hori argitzia. Bai, eta bueno, hor egun indika horietan, lehen esan dugun egun horietan, baiten dira baskari asko, eta afari asko. Janda, ean. Bai, janda eran, nahi beste, Osea, sin conocimiento. Pero, otesa, igual, 10 zoido berdina jaten. Bai, jo tortzea, urtian asiria eta beste bazkai bat, eta mentxe, arkumia eta arkumia eta zeletxe ni, eman pure kalabaza pixkatu baina batzu eta ur pixkatekin siestan itxak. Horren sala eta puriak asko ez ditugu gaten. Ez, baina gusto hartzeiak eo amaieran, Bai. Baina gero kakaiteko ere ondo etortzea hor. Ez lakizton tapoia hor. Tipo digestibo, eta dan ateatzen danean, limpia. Hori, janari tipikoak zeintzuk izatea, jaten da, ez da gitetxe guztietan, urdai azpikua, iberikua, solomo iberikua, kroketak, jamoizkuak, hola, entrantietatik hasiko pixkatu, menu navideño. Bai, hori izatea, entrante, jamoncito, ez da giti, con brillo, nola ez dute pixkate, garestia ba. Jo esatzu bat, hola, definitzeu, con brillo, jamon con brillo, quesu de un poquito. Hori da. Fua jaten da asko, bai. Hori, fua da produkto raro bat, porque hori frantziatik handator da, idazten da foie, baina gero fua esatea. Osea, erabiltzen dira bi bokalak, gero idazteko bestirurak, hor misterioa, igual bakau. Misterio franze. Foie esan ezkio, hor interpretazio asko da, bakizu familian igual ez da ondo ulertzen, esan du foie eta bestia guazen da, noa guazen. Bai, igual esan foie eta bai, aurrek urtean izan tar hori. Ez da korda huia. Ba, eta gero rateatzea txistozua, eniruan bate izan ezki hori, aurrek urtean ze, eta maikan. Bai, txistori, berrota marraldi zentzun dira, beti horietako graziosuak. Langostinoak bai goten dira, egosita, plantxan, handia bat, txikia bat, da... Baina, langostino, lepo. Pare bat esparra hortzi hartatzen. Bai, honi jate ditut, zainzuriak, maionesa zainzuriekin. Ez zainzuria maionesakin. Izatez izan beharko zan, zainzuriak maionesa pixkatekin. Hola, pixka bustita, baina zu, nahi boti hartzet, eta zainzuria hor sartzet. Hola, etxe izatea batzuk lehantietan da teatzeko, maionesa botia biharrian, kuenko txiki bat. Zeu diateako zizuen hor, kuenkua platerean, erdian, sopa bezala, eta pare bat esparrago bota. Piskat, saporia mateko. Bai. Gio, biharren, lehenengo plater fuertia, zango ginen, lehenengo ja entrantiak inditzu. Bai. Lehenengo plater fuertia, ze aukera dazkau, gure menu hontan. Ez da, lehenengo bigarrena platera izatea, baina askotan izatea piperbetiak, txipiroiak. Bai, hola, ligerua. Piperbetiak, ligerua. Baina, eharra dia, hori, bexamela hor, potolo da honian da, hori eharra jateko. Esan dezu txipiroiak, eharra dia. Txipiroiak, bigarren plater bezala, ikutze zor, solomilloa, rapia, kokotxa. Eta gaina, lepo, ganeia, esatezu hemen zetorrea, ejertzitua, nire kuadrilla atzeti dator, ze pasatzea hemen. Bai, eta gero ez da nire kasua, baina igual beste etxe batzutan o lo que sea, palketine biruta, igual angula, kaviar, boga bande, eta igual olakoa jangitu ustea. Hori disfrutatzea aldaba, ni nahi joa, asko eskalope bat izan dare hori, ni solo milloakin konforme, beti. Hori aziratik atea batzen, nahikua. Gero esatea, postria. Postria gero importantiak izatea. Baina hor dakau, estomago aparte. Asko nik entzunak bat, hor dagoela, estomago pa komida, estomago pa postres. Bai, zu altza egon kriston betekakin, baina postrerako hor estomagoan beti akazu hor lekutxo bat, ez da? Bai, beti entzutezu hola, nekasuan hola, amon entzutezu, betetan, nik ez dena egin, hor ateatzea parato gitan, bota pixkat, hori bakarrik ez, beste pixkat, zetzu. Probatzeko. Ja, bizitza guztia brazo gitanua jaten. Hemen, erdila baino gehiago, juntzatzu, nuke hau dia, zainzuriak, hori etzen nion nahi, hori brazo gitano bai? Bai, gaina, gabonetarako egitze ditugu, Ferrero Rocher, turron blando, turron duro, bomboiak, lindor, ez dakize, polboroiak, baina peligrosua, ez badezu 2 litroko ura botella onduan eukitzen, ojo, cuidado. Horre eukitze du, beste familiarra.
a ber, ezan Pamplona, ize, porkulartzea, ezin dia ditzein da, arnazik edartu ezin dia tinda, ze Pamplona ondo. Ez dela bera aurpeian Pamplona eta toma Pamplona. Oain izan zakik. Bai. Eta, bueno, janariaz gain edariak ere oteia. Ez da, horre ez da, zerbeza eraten. Ardua, txampaina ere, bai. Jo, Gero ja sobremesan traguak eta katxarruak. Gero, beste lagun hori izan, burtipera botatzeko pixa, txampan pixa, Agorat nahi sortaz, anekdota bezala, hori zezan zautzan. Zautzan, komenta zinun, bai, aurreko nina. Ez nahi rekordatzen, zan zautzako Euskal Jaian, da, tipua buruzoia. Da, derrepente, ni burua jirau da, txampai moteiat burutik anbera, eta gero erropana guztita. Eta boteia hori ustu, eta beste bat. Eta ze kristo hori da, tipo hau. Eta ze aizea, a ver si crece pelo, eta hori metodua. Eta ez zaio bate hasi, porque haindala ia eta gutxi ikusi nun da, más calvo que una baldosa. Hain merkia izango da zan, jende guztia lako zion Turkia gutia eta, venga, txampaina erostean. Nik eurren urtean probauko nik, hola, txampain pixa burtipera botatzen. Kaba, o txampan, no. Oso zehazta, no. Baina, eta hori, oin izan duna, año nuevo, a ver si crece pelo, eta año nuevo, vida nueva, eta año nuevo propósitos, eta hori, Bai, hor, jende asko, promesa asko ditituna, eta año nuevo, vida nueva, eta ez dakiz, eta erretzia hilako diot, kirolaiten hasiko naiz, plan gehiago ingo ditut ez dakiz errekin, da, hori, igual, gimnasiora behin bitan jun, kriston tripasarrakin, eta, oieia, zeitxu alatze bedana. Bueno, baina ez diek ezurra zaten, gimnasioa jungo naiz, bai, lehenko aztia ninde pare bat aldiz, da niku, urte osoako. Gimnasiora jun, jateko makina guztia sakeau, dara txokolatean ageraman, eta ustutzanean makina, ospa. Hori guzi, pare bat aldiz. Ospa, tabernara, eta venga, pizzeriara igual. Bai, propósitos, año nuevo. Gero eta bai, 31ko kampanadak edo, hor debatia, beti, familian nun ikusi. Claro. Bai, aurten igual, baten ikusiko deu, o Telefinkon, o Primeran, o ez dakize batzuk, que si la Pedroche, que si Ramón García, ez dakit aurten Risto Mejide, ez dakit horre. Hor dazkau, klasikuak, hor, la uno. Bai. Nire txian batzuk klasikoa dieta, hori, nik uno, donetik dakau, aukera, baina ez, beti etxian. La uno, bai, fiel. Oitura honak ez dia inoiz galdu, hori ez du aldatzeik. Eta aldau bezkeo, bueno, hor txea gazu, gaituana, el tio abuelo bestia, eta hori ez aldau, jarri bestia, eta ez entzuti harren, hoxea jarri. Bai. Ja, hor beti debatia, hori, el bestio la Pedroche, hor el salidillo. Jende guztia hor beti, a ber, aurten ze jarriko duan, ez duan jarriko. Bai, hor lehen guzu txikitza igual. Ama, Pedroche esan ibeoz, ondo da bala, zera, azkarrua, Adelantau a la época. Picaron. Eta gero, kanpaiak ikusterako orduan, hori mundua da, porque izatez matza jamer da. Ja, ni nire kasuan, itet, matz bakoitza hartu, erditikan ireki, eta pepita kendu, porque bestela ez dit demora ematen, bola aite zaitu hor hauan, da, oie getortzea, bai, ja, preparauta, 12 uvitas sin pepitas y pelas, que pasada. Horretortzea, preparauta, nik nahi izatet naturalak hartu. Eta hor, kutxioak inebaki, eta naturala. Enien espero, bueno. Hori urtiak hori intzun gabe, joz. Hori kristoan anuntzua, izan da, hori nire buruan grauta. Ikustet. Kriston preparatibo azkazu hori, ni klasikoa ez, frutatzat asko gustatzen, eta maz pasak eta gutxillo, eta orduan lakasitua. Lakasituak, nire txian ere bada honorbait, lakasitua jatituna. Bestatu kaseitunak, bai. Bai, lakasituen kasuan, batzuk, amabi jan beharrian noeta lau jateizkia, ez da, goziak gatzea, no? Igual ofertan, bakoitzian bi. Postreko estomago hori betetzeko, baina, igual aseituna janda, zaborrantxoa inbadia, gero norbaiteri, ahoka da bota, eta, kriston kiratza. Nei batek esan zian, lakasitu egin ikusita, lakasito, es que hay que comer fruta, jantza, meloia, maz pasa biharrian, amai meloi janitzak, toma por culo. Eta gero, bueno, Gabonetako figurak edo zeintzu dira. Olentzero eta erre mauak, ez da? Igual, etxeren baten bizar zurien aitea. Hori suplente bezala, titularrak, zea, erre mauak eta Olentzero, eta Mari Domingi. Bai. Tipo utillero hor, Olentzero launtzen da. Bai, hori ematu kapoiako, zer ematitu horre. Bueno.
eta aurrek kriston ilusio aukitze dute guk ere basakagun da. Askotan, igual kriston gezurra, esan igualatzen ez igual txikitan, bai, etxean ikusi pasiotikan kapa bat, eta eske, hainbesteko ilusioa gazut, ja, zu pelikula egin da, eta gaina sinistu itezu zure, zuk inventautako pelikula hori. Sinistu? Sinistu bakarrik ez. Hori, eske guain hola ikusita, hori pentsa gundo, Nei hola zeratzen ziren, txikitan. Bai, Jon, torri, epitu. Jarriko du hemen, olentzero dator, eta jarriko deu, esne pixkat, gaieta batzuk, eta beretzako ardo pixkat. Eta jarriko deu, esnia eta gaietak astuan zat. Dani, astuak indana, errega bete eta torriko da, ke bien, oera jungo naiz. Eta guain pentsatzetela, astua? Nire etxetik? Nola sartu da astua etxera? Asesoria sartu da, zea, badio. Zua, segundo, que ez daion esperado con las galletas. Zea. Bai, o kamellua, o dromedarioa, ze sartu da egan lehiotika, no? Bai, zetak, erregiak iru dira eta iru kamello etxoa arrua dice, umia ez naut da, hostia, abentzeka, zoologiko de Cabarzeno. Baina, hori, ilusio horrekin dana sinistu, dana. Por si acaso, ahí estaba, vaso de leche. Eta igual esate izu, tximiniatik sartuko dira, eta igual sartu zu bizizea 6 pisuko etxe normal baten, da igual 3. pisuan. Nahi ni tximenea, ni nahi, igual, justo, bile jota, bai, tximinia espitik anetorikoa, eta bai, sinistu. De la campana extractora, zea, 10 centimetroko zulo txikilla eta hortik txatuko dira laguan. Igual, astua burua somatzen. Uri besteik ez, astua eta kamilloa, zea. Eta bueno. Baina politxa da, politxa. Bai. Eta gu gaina urte askuan erregien kabalgatan parte hartutakoa da. Hor, bolondresa berri zatia beti, eta beti azkeneko momentuan, falta dela jendia ez dakize, Gasparrek ez dazkala pajiak eta ez dakize, eta askotan animau izan geha, eta ni rekordo naka, porque azkenian umientzako sozio nahi tena izea, eta hori baizala politxa. Bai. Ez da gitu itura galtzen da ono, baina urteren baten igual saldian eta izan dira, beste urte baten trenian, beste baten itxasontzian, ez da beste baten karruan, ez da gitu horren urtean, patinetian. Nola imoten, ez da gitu. Bai, gauzak eixi da, COVID-a pasadiu eta krisisa eta bestia, eta izan zian, hasieran hori kabaioan da, elegante, eta bestia berrota marpaje, eta bain izatea gehoz tapaje gutxillo, eta transporteare, glas de transporte publiko, kamionetan danat barruan sartuta, urrena barkuan, eta hori izan desuna, horrek urtean igual bizikletan hori tandem, irura batea, triki. Eta karameluak ebai, garai baten, kriston karamelo, pilua, mota guztietakoak, baina uste azkenen urtean reinetakoak, baina txikiagoak. Leheno izaten zian, kaja laboralekoak eta hundiak, eta nik horra aprobetsatzen nuen, igual pagina guan da, ikusten un horkalian igual gaizki erortzen zitaten norbait, eta aprobetxau. Naita, eskuka gota, haber buruan emate jaten kaurri horreri. Eta gero baina saludau, bota, karameluak, mina itea buruan, da gero saludau, agur. Artuzak bain, amaz ez biemes hortzutekin, karameluak, zezate karameluak, juna algo jarra, safari kuadria horrekin. Baina, jendia, hostia, karamelua dira, eta jendia kartu ite ditu, Hostia, urtean tiratzeko... Nik 18 urte esan diat, baina nik hor, berrera marretik gora ikusiz. Bai, eta gaina... Eta ez umientzate, manima nere alabantza, ez da gaitzarreta. Igual solterua, alabantzako. Etxeako. Eta hor gainea, lurrean hortzi danak, batzuk arrapatituzu hola airian, baina beste batzuk lurrean hortzi danak, hor, haike meter kodos, rodillas, eta danetik, hori izatea, leheno izaten zian, elizetan boluak. Boluak, ja ez Batailua eta, ja ez diaiten, hor, batailua eta oten zianian. Batalla kampal, Txamponak horte zianian, hor dana baliosun, Como en la guerra y en el amor, todo vale. Todo vale. Bai, hola izaten zan. Eta gero, hori, errege eta olentzerok ekartzituzte opariak. Ja, karo, ez dia berdina opariak haur txikientzako, oia gaztia zanean, o lo que sea, adibidez txikitan, zure ilusioa esan, itezen duen hor, ilusioakin, zure karta idatzi, ez da, keze igual ikastolan, da, errege mago agurgarriak, aurten oso ondo portatu naiz, igual dana gezurra zan, baina, bueno, oso ondo portatu naiz, gustauko litzaidake Playmobil bat, edo PlayStation bat, edo, ez dakit, muñeko bat. Playmobil, Action Man, ere.
Baina, de repente igual... Osea, cuaderno de dibujo rubio. Bai, Juna porkulo hartzea, olentzero, meka bendio, astua eramatzak berriz bueltan. De repente igual, esto, opari handi bat, eta, jo, umiak izto nilzuakin, aberse jozta joan da, irekita liburu bat. Esatezu, liburu puta hau, maiako joatzenak ondo, etorriko hor kalzatzeko baina bestela, liburu hau liburu teirako bueltan, no? Cuaderno rubio, ato, ez da gizinek atea zitun cuaderno horre, baina oantxe ezautuko banu, meka hauen. Bai, nik gertauz daten behin, jo, ez sekula astuko. Oain dala, igual 16 urte, nik egun nituen 12. Eta beti, ni bakizu oso armazalia naizela, eta beti pistolak eta kutsilloak eta beti izan ditu guztoko, eta katana bat eskau. Eta ikusi nuan hola alargaua, eta jode, que buena, por fin aurten erregala bia katana. Zea, papelak edo eta aterki putatzen. Hortziok. Aterkia. Eso, aterkia me cago en Dios. Regalo internacional. Paraguas. Txaskua. Hori Tano jaso deu. Tano. Oi, tani katana, gaina ziur, joda, ostra. Por fin, katana erregala. Jo, aterkia, juna iportzulo. Hortxe zio, olentzero, astu egin. Ez nebila. Artu zag aterkia eta bega berriz bulta. Eta gero, ja heldua boite zeanian, nahi izatezu, dirua eta erropa eta ez da giz, eta erropa ere, gero ja igual, 40 urtekin, urtero, kantzontzioak eta, kaltzetinak. Baina, bueno, askotan ondo etortzeia, porque nik usan dut igual jendia, igual kantzontzio berdinakin 3 egun segido, esatezu, jode, ondo da igual buelta eta buelta egitea, baina horretu filu hartze du, eta... Hor bi aukera dazkau. Hor, gomila txiki hori guztezunean, da, kolore rosa eta hor, diko Calvin Klein, Calvin Leo, etako, C bat ikustezunean, eta, bale, hor rosa ikustetu, eta, pertsone gola, hor gaztetan eskolan da, jode, gaur, kolore ordinezko goma zeka. Hori, 3. unia. Ez du aldau, asko jota buelta bandio. Hor bi aukera zai. Hor, 200 kantzotu iguala azka? Ez da la kasua, normalia? Ez da gaitxura. O bestia, ointxe zantzuna? Bai, eske, ni goratzen naiz behin, igual hain dara 12 urte ya, 11 bateko bestuari ban, nahoni hor futboleko Europa aldatzen, da nire frentian bat, hor ja, bai, hor tipo bat, da, sakan, kantzontzio apurtuta, da, ni fijau, da, de repente, la asomaba la huevada. Sakan zulua, eta hor potruak ateata betikan. Aire acondicionado. Horrekin igual pizka suelto zuaz, baina, jode, erosi berri batzuk. Baina eskestak izuz esan okerrena. Nire sorpresarako, ni jardi jantzita eta beha jantzitun mediak, jarri da zutikan, motxilatikan gauzak hartzeko, eta, zagan atzeko partian, grafitia. El famoso Zurruper. Oh, tia. Bai, berrete. Baina kantzon dio txuriakin. Txuria zian. Hor dakau, un valiente en toda regla. Porque, hosti, kantzon dio txuria, telasko, betikuak, oie, gizti asko ikusten, eta hori jantzeiunak, valiente, un soldado. Osea, zagoan, berretia, nola, Palomino, herderas. Palomino, Zurrupel, el cuadro de Da Vinci, un Picasso, danetizio. Pintoria pasada, eta hor txegada markauta plat. Esatezu, behintzat, hola ez ibili, hostia. Gaiunbua apurtuta eta gaina pintadakin, esatezu, igual, rayita de kanela, baina gaur postria ez anatia. Gaur fruta zeban postria, eta nola kanela. Txokolate la taza, hori, kasu... Hori ikusi nuan da, erosi kantzontzio berri bat, ezin zera hola jun. Hola, real horieta zitzeiten hori ezinek alde batea utzi, hori beti burura tortzezaku, Eta gero egoten zan igual askotan, norbaiten familia arteko baten o lagun baten opari bat, igual ilusioanak eman dizu oparia eta igual zuri gustau ez. Eta, karo, ezin dezu aurpegi txarra jarri. Jode, eskerrik asko, eta igual, jertze bat, jode, ze politxak izton ondo geratzea eta barrutikan, jode. A ver boltza barruan, ontikia daun aldatzeko, porque vaya mierda de regalo. Barrura bituta, hau bakarrik altzaro, ze hostia, hau zein utziko jo, ze zeiko jo niko nekin. Hori zemat adiz gertau, igual erropa eta berria eta ez eskatziarren tikia, hortxe, armarioan sartu, eta post urtean erabili gabe. Eta hor azkenean horbaite oparitu basuretara. Koina, betzeko, la 10 urteko, alkandora, etiketakin, hostia.
Oain bai, oain bintet jarriko jat, gaina berri, sin estrenar jarri aldek, porque hori ikutu gauzio. Bai, eta zean, hor, letra txikian, fue un regalo de mal gusto. Bai. Holako zoze jarri. Eta bueno, hori, horrekin gatzen naiz ni, ez dakite gai honen inguruan zoze gehiago agasun esateko. Ni misterioa jarri. Beste bat bakazu? Bai. A ber. Azk honekin saioa itxi, Bai. baina norbaitek baldak aklaratzia, nondik atea dian beste figura zatar hoiek kagane. Jaiotzakoa. Zein hostia jarri du hartzaiak kagaiten Jesusiton albuan. Osea, Hori izango zen, igual handikan pasatzen zen bat, kaka bizta guztiak indauta. Kantzontzio hori berretia artista horietako bat. Igual horietako bat. Da Vinci. Hori. igual. Oain, argitu jo, misterio del kagane. Oie, esatik antoriko dira. Bartzelonatik no? Bai, izena, tio. Bai, kaganeo, bai. Ez dakit, gaurko saioa hemen lako, porque misterioa nik uste guk aurkitu ditugula, o bentsat zehau argitzen da. Bai, espero zeuekin, konpartitzia eta zeueke, haman komunion izatea puntu hauek, porque, claro, ez da, puntu politia dira, epoka politia da, gabonak, eta, hoxe, ondo, saio hona iruditu zat. Oso ondo, eskerrik asko joan, eta beste bat arte. Bai, ondo pasa, eta gogoratu, hor, YouTubeen pare bat komente jo jartzia ondo etortzea, pixotola. Bai, bintzak jendian ideiak, darle a like y síguenos. Bai, kontuan izateko jendian ideiako. Hoi da, hoxe, eskerrik asko eta ondo segi. Okerkale irratia.